Costa Brava harritsuak itsasartza uretan sartu bezain laster eta bat-batean ondoratzea eragiten du. Bainularientzat eragozpena izan daiteke hau, baina urpean igeria egiten dutenentzat berriz, abantaila handia da. Toni Farre dago gurekin, duela 12 urte baino gehiago praktikatzen du kirolau. Gaur egun, urpekaritza irakaslea da eta nitrox, oxigenazio eta lehen sorospenetan aditua da. Gaur eta baita hurrengo saioetan ere, gure kostaldeetako bazterrak zein itsaspeko edertasuna erakutsiko dizkigu. Bé, ens trobem a la cala d'Aigua Freda. Avui hem vingut aquí precisament per poder fer una entrada amb una immersió de submarinisme, però entrada des de costa. En el món del submarinisme no tot és entrar a fer les immersions des de vaixell, sinó que la mateixa costa ens proporciona llocs molt macos i molt bons per poder fer aquesta activitat. Hondartzan jarriko dugu behar dugun material guztia, hau da, neoprenoa eta ur botillari eutxiko dion eta flotatzeko balio duen jaka. Erregulatzailea, betaurrekoak eta hegatzak dira gainerako elementuak. Hegatzak gainera tolesgarriak dira eta beraz oso erosoak dira oinez ibiltzeko. Estarem uns 40 minuts en aquesta immersió. Complicada? No, és una immersió, normalment aquesta cala és una de les cales utilitzades pels instructors per fer cursos d'iniciació. Hi ha més que res bellesa geològica, és una cala fàcil d'accés i normalment les aigües tendeixen a ser tranquil·les. Behin uretan eta dena ongi dagoela egiaztatu ondoren, urperatzeari ekingo diogu. Lehendabizi, kaian amarraturik dauden ontzien azpitik igaroko gara. Senaia honen berezitasuna sarrera oso leuna dela da. Gainera, hondoaren profilak ez du beherakada importanterik. Lehen metroetan, sakonera uniformeari eutxiko dio 6 metro inguruan. Leku hau oso aproposa da urpekaritza ikasten hasi direnentzat. Orokorrean, hondoa harritsua da naiz eta zenbait tartetan inguru hondartsuak aurkituko ditugun. Era berean, Costa Bravan ohikoa den korallina mediterranea algak aurkituko ditugu. Kaiatik 1 metrora beherakada arrokatsu batzuetara iritsiko gara eta sakonera 17 metroraino iritsiko da. Hauxe da gaurko urperaketaren gehienezko sakonera. Uztailaren amaieran, uraren temperatura 21 graduren bueltan dago eta beraz ezin hobea da urpekaritzarako. Grafikoari begiratzen badiogu gaurko urperaketaren lekua ikusiko dugu. Senaiatik aterako gara kaitik igaroz lehendabizi eta ondoren gure ezkerrean dagoen horma arrokatsuari jarraituko diogu. Aurrerago korridore antzeko batzuekin topo egingo dugu. Hainbat erreten sortzen dituzte eta bertatik igaroko gara. Hondoari jarraituz, 17 metrora, tximinien oinarrira iritsiko gara. Tunel vertikal batzuk besterik ez dira, bloke erraldoi batzuen artean kokaturik daude eta bere artean ezartzen dira. Honi esker, ibilaldi bitxi batez, gozatzeko aukera izango dugu leku batzuetatik sartuz eta beste batzuetara ateraz. Urpekaritza egiten hasten diren pertsonentzat, leku honek abentura ukitu bat eskaintzen du inolako arriskurik gabe. Tximiniak igaro eta gero senaiaren bazterra osatzen duten haitzezko hormen oinarrira abiatuko gara. Noizean behin, Mediterraneoko arrain tipikoak pasatuko dira gure aurretik, mutxarrak. 8 metroko sakoneran gaude eta eguzki izpiek gure bidea aurkitzen lagunduko digute. Costa Bravako ondoa bizitzaz josita zegoen duela 21 urte, eta hau bezalako izar gorriak edonon aurki zitezkeen.
Tamalez, gero eta arrain gutxiago dago eta orokorrean biodibertsitate gutxiago. Botilan daukagun aireak gure aktibitatearen iraupena markatuko digu. Normalean, 30 eta 50 minutu artean egon gaitezke urpean, sakontasunaren arabera, izan ere zenbat eta sakonago, orduan eta aire gehiago kontsumitzen da. Gure ibilbidea nahiko azalekoa izan denez, 50 minutuz gozatu dugu uraren azpian eta beraz, dagoeneko iritsi zaigu kanpora ateratzeko unea. Molt bé, ha anat perfecte això. Aquest és un de tants punts com tenim aquí a la Costa Brava, en els quals podem fer immersions des de costa, sense necessitat de vaixell, i ens permet gaudir d'uns racons geològicament molt macos com aquest. Urperaketa erraza izan da gaurkoa Costa Braveko ingurune eder honetan egin daiteken errazena. Datorren astean berriz urpekaritza berezia egingo dugu eta gurekin etortzera gonbidatzen zaituztegu.